Kaixo, arratsaldeon, Barakaldotarrak, eta telebistaz ikusten gaituzuen guztiak. Zelan zauzte, ondo? Aizue, zer dela eta horrelako itxura xelebrea? Itxura xelebrea, ez, irri. Eguzkietako betaurrekoak besterik ez. Udan gaude, pozik gainera, eta niri beti, udak apaintzeko gogu emate zidak. Bai, txiribiton, eta igeri egiteko gogua ere bai. Iri ez altzaiku da gustatzen, mirri. Uda? Ze gustatzen zaizue uda? Bai, Ba, nik egin esango zuit. Niri udako gauza batzut gustatu iten zaizkit, baina beste batzuk ez, bat ere ez. Zer ez zai gustatzen udan, mirri? Ba, gustatzen zaizkia gauz asko, Horretan plasti biltzea, Pizinan edo itxasoan edo. Baina, bakizu ez zaitan gustatzen, udaran, bero ondia dagoela, eta somorroak ugaltzen dina, edo zein lekutan, txingurriak, txorriak, arkakusoak, txingutxak, askuriak egitzen nahi, zuek ere baiz, askuriak! Nik hemen ez diat somorrorik ikusten. Nik ikusten duk hemen somorrorik, txiribiton, orduan. Nik bai, mira. Zer? Hortxe xau bat, somorro bat. Begira, behiratu ondo, begira, eta hemen beste bat itxoin, Ik ez duk ikusi, noski horrelako betaurreko juna jantzita, ez da somorrorik ikusten, txibiton. Hemen txaukak beste bat, begira, gustatzen nahi zaizue orain udara. Bai, mirri, uda gustatzen zaigu. Eta zomorroak ere oso gogoko ditugu. Zomorro batzuk, ez ibeztelako zomorro kaikuak. Nire zomorroa, Zomorroa nahi di? Mirri zomorro kaikua da, ez da? Bai, noski. Begira, danok elkarrekin esango diogu, Mirri zomorro! Mirri zomorro! Mirri zomorro! Mirri zomorro! Aizue! Bi kontu. Bat, Maria Jesus ikusi zaitut esaten hori, Bi, nien aiz somorroa, Nien aiz somorroa, bakarrik ditut bi begi, xeato xona laguna, esaitez joan iezi. Jolestu nahi baduzu, nirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza eta gozoa jatea, niretzat hoberenak saltza eta merengea. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxindorrik ez da,
inon irriren pareko. Somorroa. Eizak nirri. Zergatik joan da hain azkar presaka txiribiton borrebusan. Agudo, txiribiton, agudo. Gure bilagun somorroren biladoa. Zuek, ze bilagun somorro dituzu zuek ba. Uzaldak ezin diren? Ez. Asmatu nahi duzu ezin diren? Bai, eski? Asmakilo moduan jarriko izuet, Nola? Hiltzik esan gabe, txiribitonek alde egin duenez, nik egingo dut txiribitonena. Ia. Intzioz, Ia asmatzen duzu, Ia. Mutu. Txoritxo bat kantatzen. Kukua. Erdia, ku. Txikia, txikitxo. Kutxo, eta... Jota, eta... Jota, jai. Bainoski, kutxo eta jai. Eta gambelua. السلام عليكم على اجمل ايوه اخذ الفلوس على بدون امل يا يهودي على الناس السلام عليكم يا سيدي الناس يا مان يا هذه اسمها سمع لك هذه بتسهل يا بحث يا بيه أنا كمان خادم من سنتين أرسمي خادم من الأخمل لا هلا ودك الناس أول يسكن الناس أنا عندي خلاص السلام عليكم يا الأخمل بخير اوجع عندنا غملو غمس قبلو ايا ما تسال له خدمه السيناريو ترى خدي دماغ السيناريو من غدس ايا لا خدام خميد ايا خميد عندي خدم اللي قلت لا عازيك اللي قلت خير Lili! Diamond! Hop! Okay. Ada Diamond! Oh! Ready. Okay. Ali. Oh. Are let's go. Very good. Bye. Jadi kita nak cari gara, Kure kultura. اقف يا Ruti kultura, Arabiar kultura. Let's Arab kultura, Arabiar kultura. Emekera, Ali, Mohamed, Tadimet, Salam Diaz, Gerrigasu. سلام هدينا لازم Artista gara. Eta bentzaz pionetan horrein zuek ikusi. Zugia, arriskutzua baino dana lasai. Horrein, gu musika jo eta zugia dantzan jarriko dugu. Zeko horrein ikusi. Horu. Hala, prez. يا خدي لا Are, ابي خد سبيح batzen ezilik nazadez. Are. Hop! Ali, أخرجت لي. أخرجت لي فلذي بالعالمين.
Espetakular lasai denak, lasai. Horren behi. Dezu begiratu, ale. Ale, nondegu. Nondezuko zugia, ale. Ala telefon. Zuek begiratu, agian hortik egun, Zuek begiratu zugia egon behar guk ekarri. Zuek begiratu guztiak. Zugia. Oh, ale, badakit. Ale, badakit. Gu, musika jo eta zugia etorri guri egana. Horaitena begiratu, Begiratu zugia dakuen. Guk horrai musika jo eta torri. Begira, zuek ikusi zuek esan. Zuek esan, non dagoen. Ale, barkatu, ez horregatik, baina begiratu atzilerazpin. Allah, jale. Arrek ezin lufola, gaxatik. Arrek eta fuerla que... No. No, Sugia, es espectacular. Hola, mala, Suele orainsi. Oya, Allah, أنا من دين يونس محمد أنا ما تعدى بهدس هد هذه عملها أنا خلني بس قول هلا دي Sugia baina spektakular dingo. Ez da zegetatzen. Ez dago sugia baina spektakular bai. Horrein, ez sugia baina bai kamelua. Horrein kamelua tantzan jarriko dugu. Zaldakoa horrendik. Ale? Mohamed, alia magera musika. Eredu? Yes. Bazi? Uri. Kom, ore! Oh! ¡Fantástico! ¡Salo handia! Baina, espectakulo amaitu ez, Orain, gamelu erre dantzan baina orain kontorsionismoa ikusi, Orain, zuk jo berriro eta orain gamelua kontorsionismoa. Zuk orain ikusi, Oye, Ore. Go. Oh, txalo handia. Fantastiko, Orain, zuek ikusi, Baina spektakula amaitu ez. Orain, arrabiar kultura eta euskal kultura lotu, Guk ikusi perrurena harriak altzatzen. Baina guk ez harria ere mugan dezertuan. Oain gu, gamelu altzatu. Zue zineztu! Bai, orain guk egin. Perrurena errere. Ok. Ni presnego. Ni presnego. Ok. Pues. Ale. Ata telefonen. Ale, ata telefonen. Ok. Remi. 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 Justice. Ok. Oye. اسمح المخبر. علي. اذبح. الله يسلمك. علي. تقل على راسي تقل لي. تقل. اوكي. دلوك. اوكي. اوكي.
Berrurena. Prest. Aquí. Aquí. دنا برس واحد ايه برس واحد بقي هب بي اوكي جي بي علي واد اديو ادي Allez, Nagina, tu veux Nagina? C'est le matin. Allez, quel matin? Allez, c'est pas good. Et le c'est gâté laissé. Oh, arrête là, ça. Allez, allez, Perurena, hein? ايوه ما حد يلقى منه سنتي سامدو. سوري. رد بزيادة نبرس. سلام سكي. اوكي. Nabris. Is it good? Oh! Oh! Okay. David. ولا استلبس بداس اسمع اجي مخاد مخبط السلام عليكم شكرا Ala txandeon, denori, zer modu zarete? Hemen txebildu gara denok eta izugarrizko ikuskizuna izan dugu txirri, mirri, txiribiton, kutxo, jai, ganbelua denak bildurik asera mundiala izan dugu. Eta ala izaten jarraitza nahiko genuke. Hemen Bizkaiko ezkerribar alde honetan ibili gara, barrebusa hartuta eta guraso eta haurtxoak bildau ditugu. Izan ere, hastekotan baita, gurasodromoa. Arratxaldean, kuadrilla, zer modu zarete? Ondo, postana izikiarri. Eta bueno, ezagutu ditzagun gure lagun hauek, ezagutzeko modukoak dira eta ia. Ja izan naiz, eta Ana da nire ama, eta Sestautik gatoz. Sestautik zatozte, afizio eta guzti, eta guk jaiza honek bihurri tankera izateaz gain ze kontu kantatzen dituen jakin nahi dugunez, ikusi dezagun bideoa. Nire ama 28 urte ditu, jantokian egiten du lan, asko gustatzen zaio jatea eta aro egitea, eta altxatzen denean beti asaratzen da. Behin txokatea puskatu zuen eta gurpilesko alkian korrika egin zuen. Asko gustatzen zaio ondartzan etxan da honela egotea. Ongi? Ongi, ederko. Bai, kontatu duen guztia egia da. Bueno, guztia... Egia esan... Erdia do. Ba, erdia bakarrik? Bai, bada. Bueno, jaiza. Bueno, kiro hitz egingo dugu, bai? Eixeri zaitezte eta ongi etorri, haitze? Venga, gozo. Kaixo, Txana Urdintxu. Kaixo. Nortzu zaretezuek? Nik Laura naiz, hau Joseba nire aita da eta Barakaldotik gat. Barakaldokoa naiz eta, ezta? Eta ze kontatze duzu ezuek? Biurrikeri asko egiten aldo zure aitak? Bai. Bai, eta guzti horien berri emango diguzu orain? Bai. Entzun dezagun ba? Nire aita 20 urte ditu, asko gustatzen zaio irakurtzea eta oso ondo marrazten du. Beraz asmatzen duen marrazkiak egiten ditu edo batzuetan kopiatzen ditu. Bromak asko egiten dit edo poesia tontak egiten ditu nik far egiteko. Ere
ere oso ondo kozinatzen du, niri gustatzen zait bera egiten duen paella edo makarroiak, oso onak daude. Eta batzuetan, haserretzen denean, desastre hutsa naizela esaten dit. Beraz, artista zaitu du. Ez da inbesterako izango, baina bueno, sinistu behar zaio, ez da? Guri ala egokitzen zaigu, sinistu beharra behintzat. Gero igual afaltzeko esango dizuguzuk prestatzeko soziedaden baten edo, ongi nintzen bat zaizu. Paella umentzako egiten dut nik. Bai, eixeri zaitezte eta ongi etorri zuei ere. Kaixo, guapo, precioso. Ni bai naiz, nire ama Juli eta Sestadotik etortzen gara. Aurratu zaite pixka bat, denak ikusi zaitzaten ze guapoa zaren. Rizkutatzen aritu gabe. Beno, nik uste garaia dela zure kontutxoak entzuteko, zer deritzozu? Bai ez, entzun ditzagun ba. Nire amak 53 urte ditu. Eskola batean egiten du lan, gaztelaniaz, eta entxaladak gustatzen zaizkio eta bidaiak. Leku askotara joan da, bidaiekin. Eta akuario batean, nik arrain bat ikutu nuen, gero nire ama ikutu zuen, eta ia koska egiten dio atxamarrean. Eta oio egin zuen horrela. Musea jokatzean gustatzen zaizkio, eta beti jokatzen dugunean, ia beti irabazten ditu. Ez dago, gaizki? Zertzen pirainaren bat edola? Ez dakit, piraina, uste dut dezetz, baina... Eta musean zer, ona zara? Berak esaten du, orduan izango da. Gutxi apelketa bat egitekoa gara, barrebuseko lagunak nahi badezu gonbidatuko zaitugu, bai? Horan bintzat galderak erantzutea gonbidatuta zaude, ezazu zure lekua. Eta une hau iristen denean, gure txikiak zutitu daitezen nahiko nuke, zutitu zaitezte, eta himnoa abestuko dugu. Muserako Juli presto gaituzu, hor dago edoen bido zer nahiago duzu. Pozik etorri da, guraso dromora, pozik etorri da, guraso dromora. Marrazkitan trebea dugu oso, eta sukaldaritzan aritzen da gozo. Pozik etorri da, guraso dromora, pozik etorri da, guraso dromora. Jan eta lot eta itxas bazterrak, anak azaldu ditu afizio ederrak. Pozik etorri da, guraso dromora, pozik etorri da, guraso dromora. Eixeri zaitezte denak. Jarri patxara-patxaran. Etxeko sofan bazeundete bezala. Eta galderekin hasiko naiz, animo hiruoi. Neska ausart eta ilegorri batez arituko gara oraingoan. Pipi Lastrun paregabea. Gogoratzen alduzue bere tximuaren izena. Mr. Nilsson, Mr. Simpson, ala Mr. Mirri. Mr. Nilsson. Mr. Nilsson. Dottore, garbi zenuen, Dottore. Nortzuk dira Pipirekin abentura guztietan dabiltzen auzokide eta lagunak? Tom eta Jerry, Tommy eta Anika, ala Chip eta Chup. Tommy eta Nika. Tommy. Zer esaten zenuten zuek kanika? Zer kanika? Norekin bizi da Pipi bila Canterbuilt irokera. Gurasoekin, izeba pasteliusekin, ala tximua eta zaldiarekin. Tximua eta zaldiarekin. Bai, oixe! Pipiren aita, pirata da, pasteleroa da, ala pailazoa da. Pirata da? Pirata. Pipiren atzetik, badakizu bihurri xamarra izan da, herriko polizia bikotea da bilbeti. Nortzuk osatzen dute polizia bikotea? Asterix eta Obelixek, Klin eta Klanek, ala Tik eta Takek.
Tik eta tak. Klin eta klanek zen erantzun zuzena. Lasa, Joseba, ez da deus pasatzen. Eskolara joaten alda pipi. Bai, igandetan, egunero, ala gogoak ematen dionean bakarrik. Igandetan juten da. Pipi, gogoak ematen dionean bakarrik joaten da. Gu ere jungo ginateke orduan, baiet? Eta ipuia edo kontuak bukatu dira, eta orain saio berezi batean jarri behar zaituztet guztiok. Orain gonetan, sagarrak buru gainean jarri, eta honako ibilbide hau egin beharko duzue. Beraz, prestatu zaitezte, hartu zuen lekua, eta nahi duzuenean, egintzazu ibilbidea, lasainik gezirik ez dizuet burura botakota, Sagarrera esan nahi dut. Ia, Juli, nahi duzuenean. Dotore, puntua, Mari. Haupa, Joseba. Ui. Espezial. Haupa, Ana. Dotore irurak. Anak egatzera zijoala zirudien, baina espezial egin du, Beno, jartzaitezte orain lehengo leku berean, eta oraingo proba desberdina izango da. Hain zuzen ere, pelotatxo batzuk emango zaizkitzue, eta barre-barrakan jokatu beharko duzue. Bi jaurtik eta dituzue, bi aukera. Baina batekin, konformatzen gara. Nahi duzunean, Juli, aurrera. Epa! Hoi da indarra hori. Haupa, Juli, kaskoa jarri nahi baduzu, Aurrera. Ara! Erori da, bai, Joseba, balio du. Apana! Dotore, zatozte ona. Zatozte irurok. Izan ere, okerrez banago, hiru gurasoek, hiru supergurasoek ongi atera dute. Irurok, empatatu indezue, berdinketa dugu. Beraz, barretxotxak ateratzeko unea da. Bai, nik posizioz aldatzeko eskatuko nizuek, Vale. Ni erdian. Bai, zu erdian, Joseba, beti bezala, emakume zongi inguratuta. Hoi da zorteari. Kaixo txiriton. Hasi zu, Ana. Emango aldiot. Nene, luze atera duzu, Ana? Bai, nahiko txu. Hoi gainditzea kostako zaizu, Joseba? Bai, badakit. Txiki, Rampa egin du. Okerrez banago, Julik ere zain luze atera. Beraz, gure gaurko irabazlea, Ana da. Zatozte txikiak, zatozte ona. Eta orain gure laguneko izkoa den legez, gaurko hipergurasoa Ana dugun arren, supergurasoentzako ere izango da saririk. Gure lagunek, oroigarrian, superguraso eta hiperguraso txartelak, diskak, eta guzti ekarriko izkitzu eta gaur okerrez bano sorpresa eta guzti. Mirri, zer duzu hor esku ondoan? Hipergurasoa Anarentzat. Beste sorpresatxo bat, udan gaudenez, beste reali bat. Ondartzara joateko! Pistinara, da nahi duzu dekura. Baina toaia! Bai, toaia polita. Eskerrik asko iruroi etorri zaretelako, mi esker iru lagunai ere, eta barrebusa zai duzuenez, ongi zan. Aio!
azken kilometroa. Ez noa gaizki denborak, azken kilometroa. Aizue, ezagutzen adituzue, Asterix eta Obelix. Ze polita diren, komiki hauek, Bakizue gauza bat, diende askok esaten diu, gure antzekoa direla. Asterix, mirri bezalakoa. Moñoñoa, askarra, nifta guztiak maite mintzen dituena. Eta Obelix, txiribitonen antzekoa. Potolo tripontzi den aialea. Txiribiton, hau grazioso da, oso barregarri da, bera. Obelixek, nolako gaztako ematen dion erromatar babu honi. Venga, gazkabiola! Bumba! Pela! Biordu eta laurden, ez da denbora txerra baina. Hobeagotu egin behar dut. Txibi. Zer mirri, eta txibitan. Zea bil horrelako itxura celebrean. Itxura celebrean? Mirri eta txibiton, Sydneyko olimpiadaterako prestatzen ari naiz. Sydneyko olimpiadetarako aizue. Nik badakit zelan egin behar duen. Badakizue, hipikako aprobetan, saldi gorotzak bilduin beharko ditu. Saldikak guztiak jasotzena. Ez, mirri eta txibiton entzun ondo. Federaziotik imaila bidali zidaten atzo. Eta honela zioen. Sydneyko olimpiadetarako txirri, hasi zaitez maratoia prestatzen. Taldean, 3 parteide izango zarete. Martin Fiz, Diego García eta Txirri. Eta mirri eta txiribiton. Ez mirri eta txiribiton. Imeilan etzian honelako hori jartzen, beraz, sentitzen diat, baina zuek, olimpiadatara etortzekotan, gu animatzera etorri beharko duzue. Gure hona batzuk. Saiotxo batekin nahi duzuen nirekin. Tira, bizkarba, bizko, tira, bizko, ja, mirri eta txiribiton, dala, bizko, tira. Horren ez da joan behar, Zuek ez zaudet honetarako prestatua, mirri eta txiribiton, entzun ondo. Maratoia oso kirol gogorra da, mirri eta txiribiton, oso gogorra. Bolio, itxe uste duk. Hau ez dukorrela eratuko, txiribiton. Txiribitonek eta biok parte hartuko diagu Sydneyko olimpiadetan, Euskadiko taldearekin gainera, ikusiko duzu. Zer bururatuko zitzaien hauei? Aizue, nik prestakuntzak egiten jarraitu behar dut eta ideia bat dut, begira. Zuek denok hemen zaudeten ez? Elkarrekin egingo dugu entrenamendua, nahi duzue? Begira, zuek txaloak emango dituzue niri erritmoa markatzeko. Eta nik horren arabera egingo dut korrika. Baina, aizue, ez oso bixi, baina ez oso geldo, erritmo politean, flash! Hori da, bizkorrago! Hoi da, ta, hori, alta, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, ondo, hoi da, serio, segi, ondo, bai. Ze txibi, zer diak? Banengoen bani. Zuek boxeorako ari zarete prestaketak egiten, ez da? Ez, Bolio, goizaitu borrokalariak. Artistak ordea, gimnasia zale artistikoa. Zer iruditzen? Mirri eta txiribiton oso dotoreak, baina zertarako duzue baloia. Gure ariketak
egokiro egiteko, ea ba, musika txiribiton artistarentzat. Egia esan, Mirrita Txiribiton, nik kirol hori ez dut oso ondo ezagutzen. Baina, Txiribitonek buruz sartu duen gola, oso polita. Arra, Oso polita. Kusiko du, oin frogatuko dizuet, Euskadiko selekzioarekin aritzeko espeziala gara da, oso egokia. Ea, musika misez niretzat. Mirri, pilotari bezala bikaina, baina gimnasia hori ez zer da, gimnasia hori. Hau edituzue, geuk asmatutako kirolak. Dakizue? Bai, pilota gimnasia eta futbol gimnasia artistiko. Honetan, geuk asmatu ditu honez, munduko onena gaituzue. Beraz, urrezko domina guztiak eramango ditugu. Mirri, zozokeriak utzi alde batera. Begira, nik prestakuntzak egiten jarraitu bertut, ze aurki dugu hemen federazioko ordezkaria, eta bitartean prestatu beharra daukat, Kaixo, Arratsaldeon. Kaixo. Federazioko ordezkaria neu naiz. Zu izango zara Etxeberria anderea. Bai, neu naiz. Kaixo, Arratsaldeon. Ba, begira, oraintxe arte egon naiz ni prestakuntzak egiten, baina nire bi adiskideuekin pixkat entretenitu egin naiz. Barkatu, zeintzuk dira hauek? Mirri eta Txiribiton, nire adiskideak. Oso ondo. Mirri eta Txiribiton eta Mirri. Oso ondo, oso majoak eta gainera. Txiribiton eta Mirri, Mirri eta Txiribiton. Jatorrak dira, jatorrak badira. Baina jatorrak bakarrik ez, Ez, gimnasta galantak. Gimnasta xalea, bai. Oso galantak. Eta zeo zer pentsatu dut. Zuentzako bi txartel baditut eta Sydneyra joango gara jokatzera eta urrezko domina guretzat izango da. Eta niretzat zer? Zuretzat ez dakit, baino nik zure tripatxoa zerbait baino argalduko zer ingo nuke. Beste bat arte. Agur? Agur. Normala, orduan, gertatu behar zuen, osoa, harto krispeta jaten, gorputza segun. Orduan ni ez naiz olimpiadatara joango? Badiagu lantxo bat iretzat, txirri? Ik banderatxoa eramango duk. Hau oso kontu garrantzitsua duk. Musika mesedez prestatzeko. Gora eta gora Mirri. Ta Txiribiton eta gainera Euskadi. Txirri? Onde du dira? Aizuen, Mirrita Txiribiton, hau dena oso polita da, oso ondo dago, baina zuek ez duzue esperoko dominak irabaziko dituzuenik, ez da? Pilas! Baina, domina guztiak. Denak irabaziko euskau. Nik urrezko dominak, eta Txiribitonek zilarrezkoak. Eta ez babu jarri, bestela ojalataskoak, Mirri, Txiribiton, zuek ez duzue domina bat bera irabaziko. Ez? Pilua, hola, baietz. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Baietz. Ez. Bai. Ez eta ez. Bai. Ez. En hori egin. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai. Benda betiko. Zineiko dominak ditugu irabaziko. Ez, inola ere ez, ez duzue lortuko domina bat ere. En hori egin! Bai!
Ez, Sidneyra joan arren, geldituko zarete 14.000 garren. Bai, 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 ez, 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 bai, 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 ez, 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 bai, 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 ez, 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 bai, ez, ez, bai, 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 ez, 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 bai, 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 ez, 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 bai, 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 ez, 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 bai, ez, ez, ez. Pailazoak olimpiadetara joan nahi omen dute, eta ez dakit azkenean joango diren, edo ez ote diren joango. Gu ere gustora joango ginateke, baina Euro Disneyra joango gara olimpiadetara Sidneyra joan ordez. Gu ez dakit, baina zuek behintzat bai. Izen ere, makina bat gutun jaso dugu. Bertan, barrebusari buruzko hainbat eta hainbat marrazki, olerki, txiste eta denetarik azaltzen direlarik. Dena den, jakin ezazue, zozketa datorren astean burutuko dugula. Hementxe, Barakaldon, eta orain arte jaso ditugun guztien gutunak zozketa horretan parte hartuko duzuela. Beraz, zuek bidai horretara joan behar duzuen edo ez jakine baduzue, ikusi ezazu urrungo astean gure saioa. Eta orain bai, Euro Disneyko kontuak alde batera utzita, ekin diezaiogun gure asteroko saio honi. Forun metxeak eskentzen dizkigun 2 bizikleta zozketatu behar ditugu. Datorrela, June! Kaixo, June, zer modu zara? Ondo. Nungoa zara zu, June? Lutxanatik. Lutxanakoa. Eta lagunduko aldidazu zenbakiak ateratzen? Bai. Ba nahi duzunean, eman lehendabiziko zenbakiari edo ruletari. Lehendabiziko zenbakia, 3, 2, justu baino, eta 7 da. 327. Zenbaki horren jabea hurbildu dadia. Zatoz berriro, eta beste zenbaki bat atera. Lau, eta 0. 240. 2 zenbaki horien jabeak, datozela mesedez. Mila esker June laguntzagatik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola duzu izena? Mikel. Aizu, ikustean nauzu? Ba. Ez dit begiratu ere egiten, lasai, Ez zaitu jangota. Aizu, zu zertara torri zara ona? Bizikleta. Bizikleta baten bila. Eta ze bizikleta eraman nahi duzu? Ezkerrekoa, ala eskuinekoa. Hartu ba, eta eraman zazu. Torri. Etorri, lasai. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Juhu! Nort zaitugu? Izena, ia. Ez du nahi. Iban du izena, eta Iban lotxatu xamarra dago, beraz ez diot itzegin araziko. Hartzazu bizikleta, Iban, eta zoaz maldan gora maldan bera. Hartu bizikleta. Beste bat arte lagunok! Eta lehen ez dakit, olimpiaden asuntua, dominen asuntua, garbi xamar geratu ote den. Baina nik badut lagun bat, olimpiadetara joango balitz, ziur domina aterako lukela. Zergatik diodan aterako lukela? Ba izan ere, olimpiadetan berak egiten duen lan horretako estilokorik egiten ez delako. Berak magia egiten baitu. Baldakizuen hortaz ari naizen? Urrezko domina lortuko lukeen Txan Magoaz! Arratsaldeon, Barakaldo, ongi? Txo. Ongi? Oida.
Zak. Zak. Ta, naski baiet. Izena? Nola? Izena eskatu dio eta az de bastos esan dit. Oso ondo laguna, bostekoa! Izena, tu nombre? Arturo! Oso ondo, izen polita. Arturo, hartu, mesedez. Izena, John Eider. Ixildu energumenuak. John Eider. Oso ondo, mesedez, papera eskuan. Oso ondo, ixildu. Izena, Arantxa. Oso ondo, Arantxa, mesedez, papera eskuan. Eta hoen laguntzaileak, mesedez, izen batzuk hartuko dituzte. Bai, aurrera, hasi gara magiarekin. Eta zeuek galdezkan gozate, izenak zertarako. Bueno, pixkanaka joango gara. Bai, hainbat izen hartuko dituzte. Eta izenak, noski, idatzita joango dira. Bai, mesedez, bakoitza papera eskutan. Ondo? Papera? Nahikoa, amarramaiu bat eta nahikoa. Oso ondo. Orain, tolestatzeko erakutsiko dugu. Adi. Bai, mesedez? Adi. Papera erditikan tolestatuko dugu. Horrela. A ber, horrela. Oso ondo. Eta orain, luzeran beste bat. Bigarren tolestaketa. Oso ondo. Hirugarrena, beste bat. Oso ondo! Eta laugarrena eta azkena. Eta horrelako gurruñito bat geritzen zaigu. Oso ondo? Bueno, paper pila bat eta dendenak izenarekin idatzita, izenak ezberdinak. Oso ondo? Oain zerengo dugu. Paperak, bai, dena prest? A ber, erakutsi paperak? Bat, bi, iru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, beno! Denak izenarekin? Oso ondo. Bueno, oain, bigarren partia. Zerengo dugu? Paperak hartu eta zako barruan sartu. A ber, mesedez, paperak? Oso ondo, Arturo. Oso ondo. Haidi, bota, oida. Oso ondo, bota hortxe paperak. Hala, paper gehiago? Zenbat izena ditugu? Hau oso zaila izango da. Bueno, nahikoa. Zer daukagu? Barkatu. Andereño? Mesie? Zenbat daude, Bueno, lehen da biziko partea, zorroa paperes josita. Bai, lagunduko jazu. Etorri, txalo bero bat berentzat, noski baiet. Oso ondo. Adi, eta beste lagun bat aukeratuko ezu? Zuk, atera, bai, neska. Oso ondo, venga, beste txalo bero bat. Oso ondo. Etorri, geldik hementxe. Bueno, ze galdezkan gozate, azin bentoa. Itz gutxi eta magia gehiago. Hemen izena ditugu. Izena sendiazu John Eider. Eskua sartuko du, eskua sartu eta bat atera. Eta ez ziriki, horrela euki. Piloa daude eta bat ateratzen duzu. Oso ondo, ez ziriki. Horrela euki barezu, alto. Oso ondo. Eta izena, mesedez? Mirianek beste bat hartuko du eta irakurriko du. Ikusteko hainbat izena daudela. Hartu beste bat. Eta irakurri. Iriki eta irakurri. Zuk erdiko, John Eider, hau da balio duna, Aitor, non dago Aitor? Oso ondo, Aitor. Ikusten, Oain John Eider, eskatuko nizuke, pertsonai famatu bat pentsatzia. Ondo? Mirian, pentsatuko du herri bat. Bai, ez esan, Ondo? Bueno, lagunak, izen bat, pertsonai famatu bat, eta herri bat. Ondo? Eta mezer dakagu? Ba, bueno, arbelatxoak. Zertarako ditugu horrelako atetxoak? Oso ondo. Neuk, txane. Uin telepatiko mentalen bitartez,
Jon Eider eta Mirianek pentsatutakoa asmatuko dut. Bai, ala ez? Batzu bai beste ez, aurrera, guazen, behitxu. Zerengo dugu, Lehenik, personai famatua pentsatu. Ondo? Adi, zerengo dugu. Buelta eman, eta neuk hemen idatziko dut berak pentsatzen aidana. Aurrera! Pentsatu. Bai. Aldatu dezakezu, Ez? Bai. Aldatu dezu? Bai, nahi dezun bezala, Konzentrazione, personai famatua? Bai. Dena berdina. Ondo? Aurrera. Bai. Txo. Bueno, lehen da bizikoa, eina. Hor, non bai, idatzita dago, bera pentsatutakoa. Baina atzera ez botatzeko, Jon Eider, ze personai famatua pentsatu dezu, esan? Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio. Zer da, motorista, eo? Glu. Bai, Leonardo DiCaprio. Oso ondo, beitu. Leonardo DiCaprio. Ragazza, DiCaprio, ondo esan da dago. Bueno, lehen da bizikoa. Guain bigarrena. Ez esan, pentsatu, herria. Mundu osoko, mundu mundialeko herria. Bilbo barne, Bai, oso ondo. Zer ingo dugu, buelta eman eta pentsatu mesedez. A ver, hobeto pentsatu. Bai. Baina izena, Luzia da, ez? Bueno, erdizka. Bai. Ha! Ua! Harrigarria, benetan, Harrigarria. Bueno, adi. Bai izango da. A ver, konzentrazione, mesedez. Bai. Horrela utziko dugu. Bueno, herria, mundu osoko herria, mesedez. Ze pentsatu duzu? Burgos. Ados. Magian dena zilegia da. Burgos. Beno. Eta hirugarrena, hemen, hainbat lagun, papera sinatu dute. Eta Jon Eider paper bat hartu du. Jon Eider, iriki gabe, papera horrela jarri zeure kopetian. Horrela, papera, oida! Horrela, uin telepatiko mentalak, txane, aurrera, konzentrazione, bai! Oso ondo, bai, hoi izan bar da, bai, aurrera, bai, hei! Izen bat sumatu dut. Iriki mesedez, Leonardo. Jon Eider, iriki papera, iriki eta irakurri. Ozen. Idatzitako izena da? Arantxa. Berriro esan? Arantxa. Nun dago Arantxa? Arantxa hor dago, eta Arantxa jarriko dugu. Bueno, Arantxa. Alde batetik Arantxa, bestaldetik Burgos eta bestaldetik Leonardo Carraspio. DiCaprio. Magia sinisten dugu? Lehen da biziko personai famatua, Leonardo DiCaprio, asmatu dugu? Hey! Leonardo DiCaprio, oso ondo. Txo. Segundo bat. Bigarren lekua, Burgos. Wow, betu California, Albacizke eta Burgos alteratu du. Adi, bat, bita, iru, Burgos! Kontxo! Oso ondo! Eta hirugarren atazkena, Arantxa, magia zinisten dugu? Euskal Herriko ez magikoak, Artxila, Murtxila! Arantxa, eskarrik asko! Bueno, lagunak, eskarrik asko, txalo bero bat, eskarrik asko. Bueno, Barakaldo, urrengo arte, agur, muxo handi bat, agur!
Aixoe, galdera bat, ea nork asmatzen duen, ea? Galdera bat, ea inork badakien, Zergatik du txalmago babu horrek txan izena? Azer galdera, Mirri, azer galdera. Inork badaki? Baina, auskalo, eta ik zergatik duk izena Mirri. Mirri, zer dakik nit, zergatik du Mirri izena? Dudalako. Ikusten duzuen, bamu hau? Eta ik zergatik duk izena txiribiton ton. Aizan, Mirri, begira, nik neronek ere, hain azkarra izanik, nik ere ez dakit zergatik dudan izena txirri? Ez? Mani badakit zergatik duen tontolatik honek txirri izena. Zergatik? Txerriaren lenguzu txikia delako. Ez, Mirri, ez. Nik txerriarekin zer ikusirik izango banu, enitzateke txirri izango baizik eta txerritxu. Ase bikotea, txirritxu eta maritxu. Mirri eta txiribiton, utzi bakean maritxu, Maritxu! Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat porru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto garizek kaliak merkez diran artian. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, norazua zeder galantori, Iturrira Bartolo nahi batez betorri. Iturrian zer dago? Ardo txotxurilla. Bilokerango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen den nere barrenian. Bartolo nik ere den, atxekin hartu zen, urbilan uanian banazula zen. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Eskerrik asko kuadrilla! Mila esker, ondo pasaldu zue gaurko saioan? Ederki, aizue ba, gaurko barrebusarenak iaia egin du, Balagunak, datorren astean ere hemen izango gara, Barakaldon eta badakizu, Ez duzuela saioa galdu behar izan ere, bertan zozketatuko baitira, Euro Disneyrako bibidaiak! Adi egon beraz! Izugarri esako da! Hemen utzita gure adiskideak,